Hori da. Azkeneko espota eta barrura. Bai, Nafarroko gobernukoa bai. Bai. Bai, hori da. Venga. Venga, perfecto. Bitxokua ere! Apagatzen ere! Gabon, ongi etorriak gurean gaur korrika saio berezira, egunero bezala zuzenean ari gara Bilboko estudioetatik. Korrikak 5. eguna bete du gaur eta gauez mugarik gabeko Euskal Herria irudikatu ostean, goizaldean Maulera iritsi da. Emozioa eta zirrara nabari izan dira Zuberoako hiriburuan, oraintxe bertan irudietan ikusi ahal izan duzuen legez. Emozio handiko jardunaldia izan da hau, eta behin Zuberoa igarota, ondoren Euskararen aldeko lasterketa erraldoia berriro ere Nafarroa garaira itzuli da, Baztan eta Malerreka inguruan barreiatzera. Bertan ere, jendetzak jaso du eta momentu honetan Euskararen aldeko lasterketa herrikoia esan da bezala Baztan inguruan dabil, eta ahal izan ez gero programa honetan zehar bertako irudiak ikusiko ditu. Gauean Zubietatik Zaldiaz eta Orokieta bezalako parajetara egingo du salto, eta bertan Nafarroako AEK-ko kidek Aitziber Sarasola zena omenduko dute. Gauez jarraituz Altza, Eltzaburu, Latasa edo Irurtzun gurutzatuko ditu korrikak, eta goizeko 6 alderak Gipuzkoan zartuko da, Lizartzan hain zuzen ere. Ondoren Tolosa, Andoa, Inarnani, Astigarraga, Errenteria, Oiartzun edo Irun izango ditu helduleku, Hendaian sartu, Hondarrira salto egin eta Pasaia igar ostean. Donostira iritsiko da bihar Euskararen aldeko lasterketa herrikoia. Esan da bezala, jendez lepo eta ilusioz lepo jarraitzen du korrikak, eta une honetan, esan da bezala, ez ditugu zuzeneko irudiak, baina saiatuko gara hori transmisioan zehar konpontzen, izan ere bertak laujeak ez baitigu askorik laguntzen, baina esan da bezala, laster espero du irudiak izatea, baina ez dira zuzeneko konexio bakarrak izango, izan ere bagoaz Baztan aldera, izan ere bertan baitugu Ekina Torrazagasti lankidea, bertako alkateekin, eta ia zer komentatzen diguten. Posible bada, ara egingo dugu salto, hortxe daukagu, Ekina Torrazagasti lankidea, Gabon Ekine, aurrera nahi duzunean. Gabon deizuela guztioi, Elizondoko enparantzan gara, eta zuzenean, Amaika Telebista alaxe jarraitzen ari baita korrika eta gure alboan. Joseba Otondo, Baztango alkatea, Gabon, eta eskerrik asko. Gabon zuzoi ere, eta esker milazoi gonbidapendarengatik. Korrika egin alduzu, Joseba? Bai, udalak kilometro bat egin beharra zuen, kilometro bat hartua zuen, izpegiko maldoietan, eta hortan ibili gara. Ez da kilometro makala izan beraz, tokatu zaizuena? Gainberan, dena aitortu beharra dago, orduen
horren ez da ez kilometro makala izan. Zer nolako harrera izan du Bailaran oroar, korrikak ikusi besterik ez, gaur Elizondoko kaleak, tira, jendez gainezka ikusi ditugu. Korrika izaten den alde guzietan herritarrek animaleko harrera egiten diote, urtez urte, bi urte, jendek beso zabal, berotasun handiarekin hartzen dute, gure hizkuntza, gure mintzoa, arnas berritzeko, bizi berritzeko lasterketa herriko jau, hainbertze emozio bere baitan pilatzen dituena, eta herritarrek, erran bezala, gogo biziz hartzen dute. Baztango alkaten alkatere, baute zara? Tira, ez dakit, baztango alkate bai, hori bai. Alkaten alkate ez dakit, baina baztango alkate bai. Hori galdetzen dizut, ze askotan, tira, korrikak ere askorako balio du, Euskal Herria ezagutzeko besteak beste. Ikus dezakezue gaur konpainia honean gaudela, Besteak beste korrikak ematen digu, parada eskaintzen du, Euskal Herria ezagutzeko bere baitan, eta baztango egitura bera, askorentzat ez ezaguna izango dena, tira, badu egitura berezia, eta ez da ez nola nahikoa, ez da berri ere? Halaxen da, baztan historikoki batasun bezala antolatu da, naiz bere barnean 15 herri izan. 15 herri dituen udalerria da gaurko gunean, bere garaian eta historikoki Bailara bat izan da 15 herri biltzen zituena. Herriekin batean 4 alderdi, izan ditu beti Baztangoiza, Herberea, Basaburua eta Elizondo. Eta baztanek bere burua gobernatzeko berezko antolakundeak izan ditu, horietan nagusia, batzar nagusia, herri guztiak biltzen zituena, herritar guztiak ere bai, eta horrekin batean herrietako batzarrak. Batzar horiek ala eta guztiz ere, ez da gokio baztani bakarrik, aezkoa ere horren adibide ere badugu, Zaraitzu besteak beste. Tira, nondik dator egiturak eta hau, ze berria ez dela jakina da? Zenbaitzuk garraten dute Pirinear zuzenbidearen arrasto bat direla, emaitza bat direla, eta gisa hortan antolatzen direla. Orduan, gurean, Euskal eremuan, nolapaitere, etxea izanen genuke, auzotarrei eskubidea ematen zien instituzio bezala, eta gero horrekin batean, herriak, bailarak sortzen dira, eta hasierako momentu batean, batzar nagusiak, eremu jakin bateko, auzotar guzien batzarrak lirateke, auzotar ulerturik eskubidedun herritar bezala, zeren aldi berean baziren eskubidedun ez ziren herritarrak ere, baina horiek ez ziren auzotar. Zergekin lotuta ere badago jatorria bera, garaiko agintariekin, nolabaiteko ezagostasunaren ondorio ere dela esan genezake, batzarre hauen sorrera? Sorrera baino, lehendabiziko idatziak eta batzarokei buruzko lehendabiziko aipamenak zerga kontuen aritik datoz, eta horiek idatzizko aipamenak dire. Ez hainbertze batzarroien sorrerari buruz, eta baztanen adibidez, lehendabiziko erreferentzia aipamena 1937koa da. Eta orduan erraten da, askoko zubiaren ondoan, hementxen Elizondo eta Albete artean, baztandarrak batzarrean bildu zirela, Nafarroko erregen kontra auzibidea hasteko. Nafarroko erregek eskatzen baitzieten zerriak mendian bazkatzeagatik bortzetik bat ordaintzea. Baztandarrek errantzuten ezetz, beren buruaz nagusi izanak zirela, eta ez zegokiela halako zergarik ordaintzea. Eta orduan auzibide bat abiatu zuten, Nafarroko konton nabarraren aitzinean, 3 urteren buruan ebatzi zuten, eta baztandarrek arrazoin baitzuten, irabazi zuten. Orduan, erregeak ez ziren hain erregi izanen nonbait. Ez da ahaztu behar gainera, eta oraindik erala kontserbatzen da, lur komunalek zenolako pisua eta garrantzia duten, baita gaur egun ere? Gaur den egunean, baztango lurraren 128, 180, herri lurra da, komunala da. Hoi ondare aski garrantzitsua da, denboraz, 100 egun zen, naiz eta hor, denboran alako gatazkak eta erabaki hartze desberdinak egon diren momentu bakoitzaren arabera. Gaur den egunean 128 da, hauniz da, kontuan hartu behar dugu gainera, baztan dela Euskal Herriko, udalerririk lur eremuz zabalena, eta beraz gure nortasunaren muinean dagoen gauza bat da komunala,
bertzetik batzarra eta auzolan ere bai. Jauntxoak eta jauregiak, historia horren baitan badaudela ez du antziko, izan ere, korrikarekin batera etorri garen honetan, errepide bazterretan ikusi ditugu, ez? Oraindik ere, zutik dirauten zenbait jauregi, jauntxoen arrasto, tira, lekarozaldetik, arroztegitik igar alda korrika? Herritik beretik ez, baina ondotik bai, eta egia da baztanen jauntxoak aspaldi izan direla, jauntxoiek, jauregiok sortu zituztela, eta jauntxoiek indarra bazutela bere garaian. Baina ikusal izan dugu historian ere bai, auzotarrek, eskubidedun herritarrek, jauntxoen kontrare auzibideak eta hainbertze ekinbide abiaratu zituztela bere garaian. Zentzu horretan historia ez da asko aldatu, ez da? Hoixen da, hortara nindaien. Eta horietako handitzetan auzotarrek irabazi zutela. Eta gaur den egunean alatxu pasatzen da, arroztegiako gaiarekin ere, Lekarozko herrian, luxuzko hotel bat, bai, golfa ere bai, eta batez ere 228 etxe bizitzako eremu bat egin nahi dute. Hau da, Espainiar estatuan behin eta berriz huts egin duen eredua errepikatu nahi dute 11. aldikoz, Valentziar eredua. Tira, gauzak errepikatzen hastogotan edo bertze tokietatik gauzak kopiatzen hastogotan, nik uste zentzuzkoa zen eta izan entzen eta burutxogokoa, zerbait ere berritzaileagokoa harpatzeaz, gaur den egunean gainera hainbertzetan aipatzen delarik lurralde estrategia dimentsuak, ikerkuntza, berrikuntza, garapena eta olako kontzeptuak porrotean bukatu duen olako eredu batean tematzeak, bueno, zer dugu, ez da irria den egargura ematen duen, baino Hauzi bideare tartean da, hori jakina da, eta Baztango udalaren ordezkari gisa ere, lekuko zuzenare bazaitugu hauzi bide horretan. Dena dela, korrikari berriro ere helduta, euskararen gaia aktualitatean mai gainean bada, korrikari esker besteak beste, baina bestelakoan ere bai, tira, Nafarroak aldaketa garaia nolabait, igaro du, baina aldaketa hori nolabait oinarritzeko, oraindik ere urratsak ematen ari diren honetan, badirudi euskara gatazka puntua dela. Batzuk euskara gatazka puntu bihurtu nahi dute, eta hortan tematzen ari dire. Euskarari buruz aritzerakoan, azkenean, eskubideak errespetatzeari buruz ari gara, bertzerik ez. Zenbaitzuk behar bada ez dute, kultura demokratiko hori aski garaturik, eta ez hori bakarrik. Behar bada ez dute beren herrialdearen gaineko ezagutzarik ere. Eta batzuetan gertatzen da, bat ere ezagutzarik ez duten jendeek, mespretxuz tratatzea eta lantzea horrelako gauzak. Eta hori, hoxen da, nik uste guzi horren adibide. Deus ezagutzen ez dunaren mespretxua, eta demokrazia kultura eskasa duen baten mespretxua. Ez dakit, badirudi hartzain kalakaria zelatan dugula, ez dakit zerbait galdetu nahi ote diozun, Joseba Otondori? Bueno, bai, ez zait oso argi gatu antolakuntza eta hori dena, ni hor bakizuten ni guztu egoten naiz nire autontolakuntzan. Eta nahiko nioke galdetu, hemen ez dakit, baiara pixkat astoratu du pelikula bat, eta ez dakit, horrek bat egin dute, baina trilogia bat izango dela. Prestal dago bastan beste bi pelikula gehiago jasateko. Bakas, pelikulari buruz zaizara edo? Ez, El Guardián Invisible. Ara. Nabil Amaia Salazarren atzetik, eta ez eta aurkitzen. Eta behar izan nahi nio, baina zuri galdetzea izut. Bai, ez dakigu, aitzineko batean filma estrenatu zuten, gainera filmaren estrenaldiak ere handi gutxira talako burrumba gehigarri bat izan zuen, eta kusiko dugu hori guztia zertan bukatzen den. Bai. Eta gero, nekonak aprobetxatu mikrofonua eta jartzen dira zutela, euskal kantutegian badira kantu arrazistak, eta nik nahiko nuke, pixka bat hori salatu, ez? Abesti bat diona axuri beltza hona duk baina, axuria berriz hobea, ez? Nik adibidez, ardien arteko berdintasunaren aldeko aldarria egin nahiko nuke. Bai, hoi zalantzari gabe hortan, bai, arrazun guztia duzu. Gehiago, behar bada ez dugu dikotomia eta dualismo hortan erori behar, eta behar dugu axuri zebradunak sortu herri untan. Bai, lehen pasada bat, ez dakit, horratzek aldetik esango nuke. Bila segit, hasta Sevilla. Banoa.
Joseba, lekuko hartu du Baztanek, Euskararen lekukoa, oraindik ere, helduta segitzen du, Bailarak horri usten dio. Bai, aldiero bizi berritu berreko lekukoa da. Euskal Herriko toki haunitzetan bezala, Baztan ingurune euskaldun bat izan da. Euskararen transmisioak ez du etenik izan, baina bai gainberak eta momentu kritikoak ezagutu ditugula. Horekoa ere ez da espantuka ibiltzeko momentu bat, baina bai, herritarren bulkaldiz, hainbertze esparru irabazi dira, hezkuntzan adibidez, karriketan, oino lan egin beharra dago, kirol, kultura arloetan, osasun etxeetan oino lan gehiago egin beharra dago, Nafarroko gobernuaren ardurapekoa dugu hori, herriko etxean, Baieko etxean behar bada gehiago aitzinatu dugu, horren emaitza erakusgarri Baztan udalerri euskaldunen mankomunitatean dagoela, eta bai, lekukoa eraman beharra dago, kontziente izanik lekukoa daramugula eta lan handia dagoela egiteko. Iruñan ikusiko zaitugu, Joseba? Baietz espero dut, larun batean batugu bertzi itzordu batzuk eta ikusiko dugu gure ematokritoak nola horrekatzen ditugun hilenderako. Ederki, Joseba Otondo, Baztango alkatea, eskerrik asko, 11 izategatik gaur. Mila esker zuei. Horixe ba, Baztandik gaur esateko duguna, tira, hala ere sorpresaren bat gehiago izango duzu, baina minutu batzuk itxoin barko dituzu hortarako, orain arte. Hala da, ekine, mila esker lan bikaina Baztandik eta gaude berriro ere bueltan hemen Bilboko estudioetan. Aipatu dugu emozio handiko eguna izan dela gaurkoa, izan ere atzo multitude batek jaso zuen korrika Ipar Euskal Herrian Donibane Garazira iristerakoan, ondoren arratzaldez bultzada itzela jaso zuen Euskararen aldeko lasterketa herrikoiak Baiona, Angelu eta Miarritzan, eta gauez mugarik gabeko geografia marraztu zuen korrikak besteak beste, Azkaine eta Lesakako herritarrek elkarrekin egindako tramo horretan, Azpeitiako udaleko ordezkariek ere lekukoa eraman zuten, eta zinez ederrak, hortxe dituzuen momentu honetan Azpeitiko udaleko ordezkariak lekukoarekin, hortxe ikusten genuen esti heldu haien, gero ere hori, aipatu moduan Azkainen eta Azkaingo herritarrak eta Lesakoko herritarrak barkatu elkarrekin aritu zirela korrikan mugarik gabe, eta benetan ederrak baita ere goizaldeko bost erdiak aldera, Baigura ikastola eta Arberuako ikastolako ikasle eta gurasoak lekukoa eraman zuten une hori. Goizeko bost erdietan, hortxe umeak algaran lekukoarekin disfrutatzen, benetan irudi ederrak utzi dizkigu korrikak aurten Ipar Euskal Herrian, gogoratu oso une berezi eta historikoa bizi duela, izan ere herri elkargoa abian jarri berri baita, datorren larun batean Baionan izango diren ekitaldi horiek ere mugarri bat suposatuko dutelako, eta gaur goizaldean Maulera iritsi da korrika, eta bertan ere harrera oso beroa jaso du, 100 herritarrek parte hartu dute Zuberoako hiriburuan, eta bertan ere gure laguna egon da. Ointxe berriki Joseba Otondo Baztango alkatearekin eta Ekina Torrazagastirekin batera ikusi ahal izan duzuen Artzai kalakaria. Bertako biztanleekin egon da, eta euren poza eta zirrarak gertutik ezagutu nahi izan du, eta nola ez, bertako gazteluari ere bisita bat egin dio, eta goazen bada gure Artzai kalakariak gaur Maulen egin duena ikustera. Kaixo, gaur Maulen gaude, Siberuko hiriburuan. Eta Espartien eta Ardigasnaz aparte, korrikare badela ikusiko dugu hemengo karriketan zen. Nungoaz dira? Ni Maulekoa. Maulekoa, bertakoa? Bai. Egun berezia gaurkoa? Bai, segur, bai. Korrika baina txirrindan zu? Ni bai. Ene adinean bai hobeki txirrindan bai. Eta nola bizi da euskera hemen, Maulen? Aski ahul da, baina ale bada, ono. Zumait jende jakitenak, bai. Bada zumait, bai. Eta korrika egitera animatu zira zu ere? Bai, nik ere. Joan nintzen nire narera eta antzi dut korrika. Eta ikusi dut jendeak korrika egin. Eta
Nongo azirazu? Ni biziniz idauze mendina. Hala. Hane bai, pastoralak egiten dituzu, ez da? Ez. Hane, Ikusi dut bakarrikan. ikusi bakarrikan. Eta ez duzu gogori pastoral batean parte hartzeko? Bai, gaur bat, espero dut, bai. Zeben, izton azkar bat gurekin, zer muzira? Ni liar betik heldu niz, eta hatxarreko korrikak ezaguturik, eta beti lanik egiten dut korrika, eta ara. Bai. Hemen Siberuan korrikak badu oihartzu pixka bat, ez da? Korrikak ez dakit, euskerak bai. Korrika beharrezko, eta ara, lak egunaldia, baina ez da korrikan baizik eta euskeraz mintzatzen, eguneroko hizkuntza dugu, eta behar dugu baliatu loko gauza bat. Eta eguneroko bizitzan edo egunero zea besti duzuzuk buruan? Nik euskeraz egiten dut. Bai. Dakienekin euskeraz egiten dut. Putsa handiena da, dakienek ez dezen egar. Bai. Hemen hori falta, ez? Egoaldean ere jendeak badaki, baina gero mintzaitzea falta da, ez da? Ara, denak baditugu, pedagogia guztia badugu, hizkuntza eskola guztietan kasi baliatua da, baina karrikan ez dugu baliatzen, ez dugu egarten, eta nik uste hori beharrezko zen. Hemen, zahar eta gazte denak korrikaren alde, ez da? Eta ni zoin taldetan nuk. Zaharretan ni edo gaztetan? Gaztea. Zu gazte sentitzen bazira, gazte. Gaztetasuna ez baita soilik fisikoa. Guri estado de animo bat da. Esperantza nuen fisikoa ere oraindik ukaitea nik. Bueno, hori dikan badugu. Beste batzuekin konparatuaz. Eta korrika egiteko gogoz? Bai, gogoz, bai. Gaur lehen aldia egingo duzula, o korrika hasi denetik beste une batean egin duzu? Aurtengoan lehena, bai, oraikoa, bai. Nungo azirazu? Amikuzekoa. Amikuse. Baina maulen harrik lanean eta goizuntan hemendik pasatzen zenez, pola libratu pixka bat. Astelehen goiza, jendea igual lanean tala, baina ere jendea hemen kalean, ez? Korrikaren zain. Bai, estakuru hona izaiten da lanetik ateratzeko pixka bat ere, ez? Astelehen goiz batez, hasteko eta bai, Euskararen alde bi urtetaik dugun itzordua eta gogo honez parte hartzen dugu beti. Bien, ici, à Molon? Oui, je suis Bernet, mais je viens soutenir les Basques. Ah, tu es Bernet. Tu viens de quelle place? Au Laurent. Laurent Saint-Marie. Laurent Sainte-Marie. Et tu connais la korrika? J'ai entendu parler un peu, mais je n'ai jamais vu. Je vais découvrir. Tu vas découvrir. Voilà. Quelque chose de très bon. Bon, d'accord. Bon. Ok. Beste egun ematen edo korri egiteko asmoa baduzu? Ez dut uste, aurten zaila izan zaut etxetik urruntzea, baina segitzen dugu, edabideen bidez, bai irratietan, bai internetez, eta bai. Ondo jarraitzen aldugu edabide korrika? Bai, uste dut baietz, bai. Pixka bat aukera da ikusteko eskoalegian barna egiz elkarteari den euskaraz, euskararen alde, eta momentu goxoa da bai segitzeko eta laguntzon baiteren entzuteko irratian edo gara. Lestarreko gaztelua, oizen gaztelu gogorra, zure harriek badute, historiarekin zorra, hitz egin dezatela esan dezaten egia, matalas deitzen zutena, galdu baitzuen bizia, egin izan dizkizute, uros makina bat kanta, madarikatu daitezen, frantses eta frantximanta, burua moztu zintzilik, oimendekuzko sugarra, euliak dantzan inguru, beren jai partikularra.
Baina gure hartzai kalakaria, ez da, Mauletik barrena ibili den bakarra ikusi duzu, jende zinguratuta, baina badude pertsona gehiago gaur Zuberoan egon direnak, eta horietako bat Ruper Orkorrika bere laguna da, eta bertatik ibili da, ez dakigu Anfora apurtu nahian, Martin Larralde edo Norberiako erregearen bila ibili dute den, baina esan da bezala, Maulen egon da, eta ia bertatik kontatu diguna ikusteko aukera dugun. Izan ere, dagoeneko hartzai kalakariarekin egon gara, eta orain Ruper Orkorrika Maulen barrena, galduta, ikusiko dugu. Gutxik dakite James Brown mauletarra zela, ez? Txikitan bere ama Martinikatik etorri zen ona, gainera Martinika izenegua. Eta Martinikaren seme txipiena, bera James Marroi deitzen zen garai hartan, hemen Maulen etzen oso gustora, eta orduan estatu batuetara joan zen, beste hainbat euskaldun bezala, batzuk zestapuntan, eta James Brown bantxasi zen, hasieran dantzaklaseak ematen, ze oso dantzari ona zen, eta gero berak proposatu zuen hango beltzen komunitatean, beltzen musika edo suposatuko zuen estandarte bat sortzea, ez? Eta sortu zuen musika estilo horrek, bere omenaldi berezia egin izan nahi zion Zuberoari, ze Zuberoa frantsesez Pays de Soul izan zen, eta orduan bere musika estiloari soul musika jarri zion izentzat, eta hortik sortu zen soul musika, Zuberotar bati esker, Maulekoa zen James Browni esker. Eta azkenean bidelaguna topatu du, eta ara, gainera oso bidelagun berezia topatu du Ruper Orkorrikak. Izan ere, originalak eta 2.0 bertsioak topatzeko aukera izan dute korrikan, eta hortxe irudia, ez dakit zer esan, gelditu makinak, gelditu errotatibak, hortxe Ruper Ordorika eta Ruper Orkorrika elkarrekin, peto eta guzti, patillak ondo jantzita, irribarretxu, gaurko arratzaldeko irudietako bat izan da, eta benetan ederra. Eta aurrera jarraituko dugu gure saioarekin, izan ere Baigorrin Gerabart esan ondoren, lasterketa Nafarroa garaian sartu da Izpegiko lepotik, eta bertan Baztango Bertso Eskolak hartu du lekukoa, eta ondoren lasterkarien artean hartza, sagardantzariak, mozorroak, eta hainbat elkarte, langile, instituzio eta enpresa hartu dute lekukoa, eta honetan Ituren eta Saldia artean dugu korrika, oraindik ez ditugu zuzeneko irudiak, edo bai, eta saiatzen ari gara bide horretan, baina aipatu moduan, Ituren eta Saldia artean dago korrika, eta badukagun aukera hori, gogoratu, zuzenean ari garela Bilboko estudietatik korrikaren 5. egunean, berehala gonbidatuekin egongo gara, baina hortxe irudiak. Hortxe irudiak, ia gehiago ikusteko aukera dugun, gure gonbidatuak aurkeztu aurretik, izan ere egunak irudi benetan bereziak lagatu dizkigu, ia gure ikuslei zuen ganatzeko aukera dugun, izan ere irudi horiek oso ondo barnebiltzen dute, korrikaren ispiritua zein den, eta bai Ipar Euskal Herrian, bai Baztanen, bai Nafarroa garaian, gaur bizitako zirrara eta emozioa zuen ganatzeko aukera izango dugu, eta bertatik, hortxe Azpeitiko udaleko ordezkariak izan ditugu, eta berriro ere adibidez Mauleko irudiak ikusten ditugu, eta behin ziklo eta kapitulo honekin bukatuta, gure gonbidatuak hementxe zaiba ditugu, bertan eseritzeko tarte hartuko dugu, Mauleko irudiekin izan ere benetan ederra izan baita. Hizkuntza guztien berritasunaren alde!
Eta zuzeneko saioarekin jarraitzen dugu, ikusi dituzue irudiekin, eta bueno, korrikak Euskal Herria zeharkatu du gaur, baina ez da leku bakarra. Orduan, ikusiko ditugu momentu honetan, gaur, nazioartetik jaso ditugun irudiak, izan ere, sare sozialetan sekulako oihartzuna jasotzen ari da korrika, eta adibidez gaur, Sydneytik, gure txoko Euskal Etxetik, irudiak bidali dizkigute, eta barrutik komentatzen diate Mauleko irudiak ikusi ditzakegula, hortaz, barkatu, bagatoz aurreikusitako gidoira, Mauleko irudiekin eguneko kapitula Euskal Herrian lagatuko dugu, eta orain bai, gure gonbidatuak esertzeko tartea izango dute, eta patxadaz, kasu honetan, Baztanetik eta Ipar Euskal Herritik, salto egingo dugu ondoren gune urbanora, Bilbora eta Barakaldora, eta berehala gaude zuekin musika, korrika, kultura eta euskararen lau ertzak gurutzatzera. Baina dela bizi, eguneko kapitulua Ipar Euskal Herrian itxiko dugu Mauleko irudiekin eta berehala gaude zuekin. Txipi-txapa, txipi-txapa! Biba Zubita, biba Lonce! Txipi-txapa, txipi-txapa! Bitxokua ere! Apagatzen ere! Eta zuzeneko saioarekin jarraitzen dugu, ikusi dituzue korrikaren zuzeneko irudiak, momentu honetan euskararen aldeko lasterketa erraldoia Baztan inguruan baita, eta oraingoan paso emango beharko diogu gure gaurko gonbidatuei, batetik Raiko Sánchez, Gabon Raiko. Gabon Beñat. Etxe honetan ja ezaguna, baina gaurkoan ez gaude Arrobian, baizik eta korrikaren inguruko zaio berezian, ongi etorri. Eskerrik asko. Eta berarekin batera, Endika Beia, Gabon Endika. Gabon, sí. Bueno, biak ala biak rap munduan ibilitakoak, euskaraz rapeatzen duzu eta rapeatu duzue, eta gaurkoan korrika dela eta euskarak dituen hainbat nolabait bideetan murgilduko gara, izan ere musika egiteko modu asko daude, komunikatzeko modu asko daude, doinu asko, estilo asko, eta zuek rap hautatu zenuten. Zer egingo zenukezuk euskal raparen alde, Raiko, asko egin duzulako, eta imaginatzen dut, korrikak nolabait euskara erdigunera eramaten du, eta zuek saiatu zineten euskal panorama musikalean rapa erdigunera eramaten, Bazterretik. Hori da. Bueno, ni Txurdina Gauzokoa naiz, nire usan euskara ez da pilpilean egoten normalean, eta ausartu ginen 2008 urtean olako demo bat ateratzen, eta eman ditugu ez dakitzen bat kontzertu, Euskal Herri osotik, Euskal Herria ezagutu dugu, kontzertuz kontzertu, milaka jende interesgarri, kulturgileak, kulturatik kanpo dauzenak, eta bidea egin dugu, eta bidean jarritzen dugu, eta jarrituko dugu horre buru handi bezala gora eta bera euskararekin. Txurdinadakoa eta Euskaldun Berria. Eta Euskaldun Berria hori da. Nik kasi nuen eskolan euskara, eta egia da, ni institutuan euskara, lautik ez nuen igotzen notetan, eskerrik asko asun, begiratu nora iritsi naizen, eta naiz eta lako notak, eta beti euskaltegian apuntatzen nintzen udan, idaztea ezberdina da, eta azkenean pasioaz egiten duzunean gauzak ondo ateratzen dira, ondo edo, eta aurrera. Eta azkenean, kantatu eta idatzi egin duzu euskaraz. Bai, hori da. Bai, egia da, Opio Rebeldea iraultza futbola eta gizarte aldaketa liburatera dut, prologoa oso pertsona jator bat egin dau, Beñat Zarrabeitia, jauna, eta, enuen espero egia zan, ez dakit, indela 5 urte edo 2, ja ez, baina agian 3 urte, esango lidate, liburu bat aterako duzu futbolen inguruan euskaraz, brometan, ari zara, poesiarena, agian pentsatuko nuke, baina futbolaren inguruan, historitxoak eta, baina azkenean da hori, gogoak izatea, euskara maitatzea, euskara sentitzea, eta azkenean ere historietan eta abestietan aldarria izan dugu hainbat gauza, eta horren hildoa izan da euskara.
Eta Txurdinagatik Barakaldora, endika, gara bi gune urbanoetaz, bi erdal guneetaz, non Euskararen presentzia ez dan oso handian, ez dan numerikoki bai Barakaldon, bai Bilbon Euskal hiztun asko egon, eta zuek ere, 121 kriurekin animatu zineten, eta bidea ere egin. Bai, bidea, gu sortu genuen taldea 2000 urtean, hala ere, pasatu ziren 3-4 urte eta ordun hasi ginen euskara jorratzen. Ni raiko moduan, eskolan eta bete egin dute euskaraz eta hori, baina gero nire eguneroko bizitzan normalean gazteleraz, ez? Bai lagunekin, bai etxean, baina hori badaukazu barruan, da denborarekin konturatzen zara, daukazula kriston herramienta bat, espresatzeko beste modu batean, eta azken finean horrek lotzen zaitula bestein jenderi, ez? Eta hori erabili dugu, gure bidean, egin dugu apostu hori musika orain jaz da modernoa, baina gure garaian bai zen modernoa, eta hori gerturatzea Euskaldun mundura, ez? Hori oso garrantzitsua da, Euskal Herri askotan behar bat dauka gauza modernoak euskaratzeko edo... Bai, zentzurotan, nuke esango inolaz ere kasualidadea denik, bata Txurdinagako izanik eta bestea Barakaldokoa, rapa egitea eta rapa euskaraz. Bai, inguruneak asko zehazten du, nire kasuan ni rapa ezagutu nuen Frantzialdean, ze daukat bertan familia, eta hortik, baino bai rapa normalean lotzen dela hirigune urbano batera, ez? Bai breakdantza, bai grafitia eta horrelak hip-hopa orokorrean. Eta, behar badazuk esan duzun egoera hori non erdalduna den gehien bat, baino zuk entzuten duzun musika euskaraz den, zure aitak egin duten borroka edo zure gurasoek egin duten borroka euskaren alde izan den, horrek sortzen du kutsu bat eta noizbait atera behar da. Gure kasuan atera da. Bai, eta 80ko hamarkadaren amaieran, selekta kolektiboa azaldu zanean, garai hartan, kasik martziano moduan hartu zituzten askok, esango nuke garai hartan ere adiez hemendikat azaldu zen beste estilo batetan, eta erdi martzianoak ziren, eta 2017an ziurna bai selekta kolektiboak bai hemendikatek, asko eta oso hor joko luketela, baina, horiek izan ziren nogaita diztindariak euskal rapean, baina imaginatze dute biak ala biak jaso izango zen dituztela begiradak eta komentarioak, hauek zen nolako martzianadak egiten dituzte, nola ari diren hauek, nondik atera diren hauek euskaraz eta hau egiten. Holako anekdotak ditugu, ez dakita, 10.000, 100.000 edo milioi bat, azken finean, Aritzon Sistenekin juten ginen hasieran, gobidatzen gintuen, eta berak bere naia zen hip-hop orokorrean euskal txoko orotara eramatea, eta bertan zegoen breakdantza, eta DJ-ak, eta gero gu abesten. Eta abesten genuenean, ez dakite, adibidez, euskaldun zonaldetan, euskaldun peto-petoen zonaldetan, harrituta geratzen ziren. Guri begira zaten, baina hau zer da? Euskaraz egiten duzue, eta hau zer da? Baina hau benetan, eta guazetan gorean, daramago urte batzuk hau jorratzen eta, baina kontua da ez garela heldu mas medietara edo alako komertzial arloetara, orduan geratu gara horretan, baina gurea da erronkei aurre egitea, eta garai horretan zen una kultura minoritario bat, hezkuntza minoritario baten. Eta, gu bagenekiain zaila zala, baina, gaur egun daude talde nahikotxo, ateratzen ari dira gero eta gehiago, gero eta gazteagoak, eta, gure hasia zerbaitetan ere itxi dugu, eta... Eta Raiko gaipatutako hori ere ziurrenik zuek endika bizi izan zenuten, bai? Bai, eta askotan izan dira olako jarrera zuzenak, baina beste batzutan, norbaitek esaten dizu, ez? Bitu, hau komentatu dute, hau egiten dute, edo nola erabiltzen dute euskara, sabes? Egu hasieran behar bada, euskaren aldetik bai, edo akatzen bat sartzen genuen, edo ez dakizet, da alde hortatik behar bada, euskaldun batzuk dira nahiko zorrotzak, eta ez dute ondo ikusten horrelako hankasartzeak, eta baina, ne ustez, pixka zabalagoak izan behar dira, izan behar gara, eta ikusten badugu lan bat dagoela, eta atzetik balore batzuk daudela, hori bultzatu, eta bai.
Bai, zalantzarik gabe euskararik txarrena egiten ez dena da. Eta, bueno, egun hauetan euskara aipatu dugu, erdigunean kokatu ingo dela, korrikaren bilakaerarekin, eta galdetu nahiko nizuek ere, apur bat, korrikaren inguruan. Non dauden zuen lehendabiziko oroitzapenak edo korrikaren inguruan? Bueno, ni uste dut eskolan izan zela lehendabiziko oroitzen dudana, eta petoa klasean margosten, eta, bueno, azkenean irten ginen Txurdinaga eskolatik, korrika egiten genduen auzotik, eta, bueno, klasetik irteten ginen, korrika egiteko kalean, osea, asko sobeto klasean egotea baino. Karo, gero ja, konturatzen zara, pizkanaka, zeri buruz doan, euskarari buruz doa gala, eta nahiz eta klasean erabili, eta klasean esatea, euskaraz itxegin bat dugula ere, euskara divertigarria izan zitekela, eta klasetik kanpo ere euskara kokatu daitekela, eta, bueno, lako mega bento eta olako babesa ikusten zenduen, koloreka, musika, eta, bueno, lehenengo eritxapenak zoragarriak. Ni horrelako zehoz ere ez, behar da klasean egindako jarduerak eta baina beti daukat historia bat korrikarekin da, korrikan hasten naizenean konturatzen naizela kriston emozioa sartzen, dala oso unkigarria, ez? Eta ni ustez horrek sentitzen dute bertan parte hartzen duten jende guztia, aurreko gunean Barakaldoko auzo batean egin zen korrika txiki bat, eta izan zen ibilbide txiki bat, txikitsuekin, eta hala ere ia negar egiteko gogoekin. Zezakita oso berezia ikusten bat jende sartuta, oso bolita da. Horten gainera, Barakaldon gau ez izango da. Bai. Ostegunean, lau tarditan edo, pasatu behar da. Ni printzipioz egingo dut. Bueno, gau ez edo goizez. Edo goi, bai. Ordu txikitan. Bai, txikiak izango dira, bai. Bai, eta gero uste dut erreka zeharkatuko dela Erandiora bidean, oker ez duena. Hori orain dela bihurtu uste dut ere egin zutela, eta oso polita izan zen. Bai, goizeko 5:00, zuk Raiko ostegunean korrituko duzu? Ni ostegunean eramango dut Berlinera korrika. Bueno, asteburu honetan korrika Berlinen egon da, eta lagunek hartu dute parte atzo hemen ikusi genuen Hamaika Telebistan, eta bueno, benetan zirraragarria da. Eta lehen aipatu dugu, ez, eta apur bat bukatzen joateko, zuek hasi batzuk ere intzen dituztela, hor martzianoen antzera, ez? Hauek holtza gainean dauden, hauek zer montre egite duten, nondik dauden, ez hauek zi azepta taldekoak, nondik azaldu dira, Txurdinaga edo Barakaldotik, eta aipatu bezala, ekimu batzuk landatu zen dituzten, eta, bueno, azaldu dira ere batzuk, Raiko komentari duguzu ekarri dute gomendiotxo bat, oindela hilabete bat atera zuten Donostiko Nortzon eta Fani, neskata mutilak osatutako taldeak, Nizuritasuneri, musikala hil, da hauek ja besta pausu bat eman diote euskal rapari, eta trap nasketa bat egin dute, trap doinuekin euskaraz abestuta, eta bueno, aurrera goaz, ez dakigu etorkizun baten zer egingo dugun, baina, bueno, horrela doa eta bizirik dago, eta zer eta kolektibak egin zuten hasia gora eta gora dago. Bai, eta, bueno, oin bukatzeko bi mezu bat helarazte azkatu nahiko nizueke. Zuen kasuan Raiko, ez, euskara ikasten ari diren horiei, zelako unibertsoa deskubrituko duten kontatzea? Ni zer esango nuke, azkenean da gure militantzia, da ideologia bat, da maitasuna, da gu eraman dugu euskara, nire kasuan adibidez, egon nintzen dela bi urte Argentinan abesten rapa euskaraz, eta jendeari erarazten zitzaion. Ez dakit nolabait orduan, ez dakit mugarik euskara, da dugun altxorrik nagusiena, eta bueno, gozatu behar dugula, babestu eta gozatu. Eta zure kasuan indikadi, ezkerraldean, ari da jendea ekimenak antolatzen azkeneko honetan, ez aipatuzun korrika txiki hori, baina ere bideo bat korrikan parte hartzeko dei egin, ez horri goizeko 5:00 gutxi gora bera igaroko dalako, eta ari da ere jende asko saiatzen, eta aurten inkluso egia da, udalak ere inkluso kilometro bat erosi duela historian lehendabizikoz, hor, azkenean jendeak tiraka inostean, bertan ere instituzioek parte hartuz, eta azkenean ezkerraldea gune oso berezi bada, arnaz guneak daude, baina epatu moduan, erdigunera eramateko euskaraz bai kulturalki, bai hitz egiterak orduan, eta presentzia izateko, ez zenolako garrantzia duen ezkerraldean kasu honetan.
Ni ustez, ezkerraldean hori daukagu nahiko errealidad ezberdina, baina ebai dago jende pila bat, lan egiten, elkarte pila, eta hori kontutan hartu behar da, eta berai lagundu edo bertan parte hartu, eta lotxa galtzea. Askotan guri gertatzen zaiguna da, euskararekin ibiltzen garela hor batzutan erdipurdi, eta lotxa galdu behar dugula, euskara itxegin, eta norbait ezagutzen baduzu euskararekina, eman aurrera pausua, eta hasi euskaraz, Eta mezu horrekin geratuko gara, bi aitzindariek luzatutako mezu honekin espazio urbanotik Euskal Herriaren erdigunera, eta orain zuzenekora egingo dugu salto berriro ere, mila esker Raiko, mila esker Endika, plazer handi bat, eta berriro ere Nafarroara goaz, izan ere korrika bertatik igarotzen ari da, eta hementxe zuzeneko irudiak. Eta bertara goaz, Ekine, Gabon, nahi duzunean berriz. Lehen zerbait esateko utzi duzu, ez dakit? Bai, azkenean zebran bila jun berri izan duet, eta euskalkateari ez dizio da beste gauza esan, igual esan beharrekoak, eta ez dakit, hemen bastan aldian gaur etorri gaur, Baigorritik, Horrizpegigo, eta korri eta hola, eta bastan urte hauetan pixkat aldatu da, ez, daude gauza batzuk igual, ez dakit, zabaldu dute bastan Aventura Park izeneko txiringito bat, hola, tirolinak eta multiaventurak eta holako gauza. Eta ez dezu gogoko? Neri olako aventurak iruditzen zaizkit, ez dakit, nik nahiago ditut beste aventura batzuk, ez, adibidez ardiak hartuta juten izanean, udaran Rusia aldera, alaino emate ditut ardiak. Tokitara jo juten zen. Hango larreak onak dira, gaina hola ardiak, benetan... Iraultzaileagoak. Bai, gogorrak atatzen dira, ez? A ber, gero baten bat errenak gertzen bada, ematen dugu hor furgoneta bat, eta hor juten dira ardiak, zaindutak eta hola. Ordu, benetako aventura nahi duen jendea, etorri da dilanerekin, eta udan jungo geha, Errusia aldea. Ardi gorririk ez dugu ikusi, baina, ala eta guztiz ere, lasterketak berak, korrikak nolabaiteko inpaktua, ingurumenean inpaktua ere eragiten duela, aipatu duzulen. Bai, horre errepidean zehar hor, claro, animaliek dute instintoa, ez? Horre, animaliak ikuste dutenean pun lurra mugitzen ari dela, jendeak korrika, ostra, jartzen dira hor alerta, eta orduan hasten dira instintiboki korrikan, ez? Hor diotenez, tsunamiak eta egon zirenean eta hola, animaliak izan ziren lehenkoak, oazen ospamendia, ospeizen polvorosa, barruaka, eta hori izatik da, bakitelako, eta orduan, korrikarekin, animaliak astoratu iten dira. Erromatarrek ere esaten zuten, lurrikara zantzuak zeudenean, ardien atzetik joan barra zegoela. Bitu, ardiak, ze gauza inteligentea. Orduan hori, eta orduan, animalien estres hori ekiditeko, igual korrikak planteatu beharko luke, beste zapatila bota batzuk eman, o pantufla lodi batzuk, o ez dakit, daude txofer batzuk hor furgonetan ibiltzen direnak etxeko zapatila. Pareka ez launak, ardun. Bi hiru lautak, hola jarri hor, blokean, eta hoxe, eta orduan kontuan eukitzeko animaliak, eta Animaliak alare armarrietan askotan ikusten ditugu, ez dakit, bastango armarria gustatu altzaizu? Bai, gainean ni xakelaria naiz, eta bastango armarriak badauka horrela, ez, xaketaularen
benetan, nik hori ikusi nunean, pentsatzen nuen, xakelari asko gongo da hemen bastan aldean. Eta galdetzen, ez, hemen hemen gehiago ega dametara jolastea. Eta orduan, hemen damalari asko dago, eta ni xakean jolastu nahi nuen bastan ez, baina dametara jolastu dutela. Bueno, ala eta guziz ere para jauetan etxean bezala sentituko zara ez da? Bai, hemen bastanen, espaldiko partez etorri naiz, beste urte batzutan, igual korrika beste leku batzutan ibiltzen dago, beste lani beste zeregin batzu ditut, osatizut, Errusiaraino juteko ardiekin, denboren amateit. Orduan, Hegazkinez iguala. Hegazkinez, Nafar gobernuak bain aire berriak daudela, igual, subentzion bat, o beste, igual, ardiek eskertuko lukete. Ederki, eskakizuna ere hortxe uzten dugu, berriz ere galdetuko dizut, para jauetan eroso baina Iruñan ere lekutxo bilatu beharko duzu, ezaztu aposto egina dugula, bermuta tartean dela? Bai. Saiak eraingo duzu? Bai, han lagun bat Mendillorrin, eta ia ematen hauen bere txera, eta pongo geha. Ederki, tira, hauxe gaurkoz guztia, Elizondotik, gabon pasa. Eskerrik asko ekine, eskerrak baita ere gure hartzai kalakariari eta bere eskaera surrealistekin aurrera jarraituko du korrikaren 20. edizio honetan. Eta aipatu dugu eta egunotan ikusten ari gara. Euskararen aldeko lasterketa erraldoiak eta Euskararen aldeko aldarriak ez du soilik Euskal Herria erdigunetzat, baizik eta edatzen hasi da eta aurreko gunetan, Barcelona, Berlin, Helsinki, edo Norvegiako irudiak ikusi ditu, baina zuei esker, sare sozialen bidez bidaltzen dizkiguzuen irudiei esker, adibidez ikusten ari gara nola Sydneyko gure txoko Euskal Etxean korrika ere antolatu duten. Hortxe dituzue antipodetan, bere garaian Men and Work musika taldeak Down Under definitu zuen horretan Australian, korrikan, hemendik 24 ordura hegazkinean, hortxe ari dira euskaldunak eta euskara ikasten ari diren australiarrak korrika egiten. Egia esan, benetan eskertzekoa da, sare sozialen bidez eskaintzen diguzuen laguntza, arreta eta azkeneko egunetako jarraipena, bai Twitterren, bai Facebooken. Hortxe, gure txokoko irudiak, Sydneyko lagunak, Algara bizian ikurriña eta guzti, Australian aurrera Euskararen aldeko aldarria tipitapa 4 haizetara zabalduz. Eta Australiatik, laster, Txilerako bidea egingo dugu, izan ere, Hego Amerikan ere, korrikak badu bere oihartzuna, Mexiko hirian bart gauean Etxepare Institutuak antolatutare korrika egin dute, eta esan da bezala, Txilen konosurrean hortxe, Santiago hiriburuan, hementxe Eneritz Zabalak bidalitako irudiak ditugu, Santiagon korrika euskararen alde, bertako euskal herritarrak eta bertan euskara ikasten ari direnak, Santiagoko parke batetan algaratxu eta baita ere, aurreko egunetan, Alberto Pradillak, Garako kazetariak, Madrileko irudiak bidali zizkigun, baina Unai Iradi etxe hontako lankide horiak ere Madrilen osatutako montaje ederra bidali digu, eta nola ez, zuengana ekarri nahi izan dugu izan ere. Fuencarral kale horretan, euskaldunak, Grinatzu, Arro, euskararen aldeko aldarria defendatzen ikusteak asko emozionatu gaitu, eta benetan ederra da korrika, ederra da Euskal Herritik kanpo antolatzen ari den olatu hori, eta gogoratu horren berri daukazulea €1 bai Facebooken, bai Twitterren, bai amaika.eus webunean, eta ez horiek horren inguruan, baizik eta zirrara hori, lehen adibidez Raikok ondo aipatu digu moduan, txikitatik errotzen da gugan, eta korrikak ere badu umeentzako bere adierazpen partikularra. Eta gaur, eguerdi partean, Bilboko Aldezarrean, 100 ume topatu ditugu, euren korrika txikian barrena, Aldezarreko umeak ziren, ez soilik bertakoak izan ere, Atxuriko eskolakoak ere bertan aritu dira, Bilboko hiriburura datorren ostegunean iritsiko da korrika, baina txikienek dagoeneko aurrerapena disfrutatzeko aukera izan dute, hortxe, Goienkale kalean.
dituzuen irudiak kip-itapa, adin guztietako umeak korrika disfrutatzen, eguraldi ederrarekin, erre-harriak bidalitako irudia dira hauek, eta benetan zuen kolaborazioa estimatzeko modukoa da, zuek beste dimentsio bat ematen diozuelako gure transmisioari, eta benetan oso pozik gaude lehendabiziko 5 egun hauetan jasotako harrerarekin. Hortxe Bilboko Alde Zaharreko irudiak, eta aparta, giro aparta, eta hurrengo egunetan ere ikusiko ditugu korrika txikietako irudi gehiago zuen ganatzeko eta korrikaren ertz guzti horiek irudikatzeko. Eta hori, aipatu moduan, Bilboko korrika txikiko irudia dira hauek, eta zentzu horretan, umeak disfrutatzen ari ziren gaur eguerdian, erre-harriak bidalitako irudiak dira hauek, eta Bilbon jarraituko dugu gure hurrengo gonbidatuarekin, izan ere badugu hemen, gure platoan, berehala ikusiko duzuen orden, etxe hontako aurpegi ezaguna baita, baina, hortxe, esan dizuegu ehunka ume egon direla, baina ez dakit ehunka diren edo milaka, eta gaur euren txanda izan da Bilbon, eta esandakoa, beste gonbidatu bat daukagu gurekin, Ainhoa Zabarte, Hamaika Telebistako lankidea, Gabon. Gabon, bainat. Aipatu dugu, Bilbon jarraituko dugula izan ere, ostegunean korrika iristen da Bizkaiko hiriburura, horrek estanda kolektibo bat suposatzen du, baina egunotan aipatzen ari garen moduan, egunak beste, urteak beste 364 egun ditu, eta orduan arnasguneak bilatu behar dira, eta baita ere euskaraz bizitzeko guneak eta komertzioak eta tabernak ezagutu ditugu. Hori da. Gaurkoan beste pare bat erreportaje ekarri ditugu ona, Jone Bati Zabala lankidea eta biok Bilboko kaleetan zehar aritu gara bueltaka, komertzio eta tabernetan sartzen, eta, sarri asko aipatzen duten nola Bilbo izan daiteken hiri erdaldun bat edo. Baina guk horri buelta eman nahi izan diogu, eta, denda batera, eta Alde Zaharrean gili-gili denda ezagunera, erropa denda ezagunera, eta baita hitzak Indautxuko tabernara joan gara. Bi zona ezberdinetan, bi errealitate ezberdin, biak hiriburu berdinean, eta, hortxe ikusiko dugu oraintxe, biok eginiko erreportajea. Heldu dira! Hitzak taberna Indautxu izan dau, Indautxun erdialdean, eta, Uagon kalean, justo Plaza Indautxu eta Polizia Nazionala tartean, ez? Egia da, aspalditik, jendea pentsatzen dugu, Indautxu auzoan ez dela euskeraz hitz egiten, euskaldunak ez dauzela, eta realidadea beste bada. Egon badauz, gero beste gauza bada jendea euskaraz hitz egitea, ala ez. Eta gure kasuan gu konturatu gara, harritu gara, apurbet, zelan behin taberna irigendunen, jende asko dauela, igual bultzadatxo hori behar dauela ez, bai ikusten dauela igual letreroak guk euskaldunak ez dakize, dana euskeraz dauela eta saiatzen da bintzat apurbet euskaraz eskatzen, edo gero euren tartean igual erderaz hitz egiten dugu, baina bintzat gurekiko harremana euskeraz izaten da askotan. Gili-gili da Bilbon, loteria kalean, laua. Alde Zaharreko loteria kalean, laua. Eta realidade euskera ambientean, Alde Zaharrean ondo ambiente hona dago. Eta guk eskualdunak izan eran gure tentan, neskak eta bai jabeak eskualdunak izan eran, eta euskarei gure hizkuntza hori erabiltzen dugu gehien. Hau apurbet nahi genduna zen Indautxun bultzatzea euskaldun giro hori.
eta uste dut sortu dugula apurbet. Gure ideia da taberna moduen lan egitea. Egia da, gero ez dugu zela atik zarratzen kanpotik datozenetzako duzek antolatzeko bai indautxuko gaztiek azta holan askotan etorten dira poteon amendik edo euskaltegikoak bai, berbalagunek sortzen dira. Bai, asko etortzen dira, euskaldun asko etortzen dira. Da guk ezin dugu gure hizkuntzi euskera da. Lanean, bai familian, bai kalean, guk euskera egiten dugu euskaldunak dela. Euskarak saldu egiten da, gehiago. Saldu egiten da. Da hori gainera, hori argi dauki enpresa fuerteak, multinazionalak ere, eudan marketing, eudan politika marketing jartzen dabe, eskueraz egin dago zen, bertako hizkuntzi importantia dela, eta horrek alegin nahi gero eurak ez erun politika desente bat, eskuera kontratateko orduan neskak ero mutilak eskueraz jakin behar dabe, eta baki eurak ere marketing importantea dela, zen tokian, eta ez, ze hizkuntza erabili behar dabela, eta guk benetan, ez horregaitik, saltzi bebe importanti de, baina gu ezke eskalduna gaz, eta gu ezkere gure hizkuntzi da. Da, bueno, guk eskuratu dugun kilometroa da justo Simon Bolivar kalean, Carmengo Elisa ondoan, ez? Horre urtengo da kilometroa, bueno, hartuko dugu lekukoa Aitor eta Bio, dala nire neba laguntzen doztela tabernan, eguena, apirilak 6, bueno, berez lekuko hartzeko orduera 8 eta 4 den. Bakigulez Bilbone atzeratzen dalez, gonbidatzen dugu jende guztia etorteko horra, edo behintzat parte hartzeko korrikan. Digezela 10 egun euskaldunentzako eta euskaldunak ez direzenentzako animetako. Korrika da evento bat egiten dana espera indartzeko eta llegatzeko aldanik mobilizatu eta kontzientziatu eskuera geuke erabili behar duela eta geu indatu behar duela eta geu defenduko behar duela. Besteak inok ez tozko lagunduko, batzuk kalte asko egiten dabe gainetan. Eta guk geuk espadaz preokupatzen gure hizkuntzaren gaitik, txartu beliko gara. Horregaitik hainbat jentek parte hartzen dago eta hau jarraitu behar dago sekula-sekulu. Bi realitate txiki ikusi ditugu Bilboko hiriburu handian, baina gili-gilitik gertu badago ere, Bilboko alde zaharrean kokatuta dagoen beste komertzio batera joan gara, beste taberna batera, baina ez dena taberna bakarrik euskeraren arnasgune handia den Kalderapeko jatetxean izan gara. Eta, beraiekin ere hartu dugu tarte bat, beraiek ere egin badute euskararen alde. Bai, gainera jatetxea taberna, baina euren gainean euskaltegia, bulegoak, aekaren epizentro nagusia Bilbon. Hori da, gaurkoan Kalderapekoekin egon gara, beste batean ikusteko aukera izango dugu euskaldun barriek nola moldatzen diren, zergaitik ikasten duten euskara, baina gaurkoan Kalderapeko tabernakoekin utziko zaituztegu, beraiek euskararen alde egiten dutena, eta taberna zergaitik sortu zuten ere kontatu diguten honetan. Baita semeak tabernan daude. Kalderapeko nik uste 1985ean zabaldu zen. Printzipio horre zegoen aekaren partetik apur bat egoitza referente bat izatea, eta ez bakarrik taberna, baizik eta leku bat eskaintzea, non kultura eta bereziki euskararen erabilera sustatu alzan, ez? Hemen ikasle pila bat pasatu dira, urte guzti hauetan, milaka ikasle pasatu dira hemendik, eta Kalderapeko izan dute nolabait hor referentzia bat bere mintza praktika egin alizateko edo euskaraz bizi alizateko gutxienez ez bakarrik klaseak edo klaseetan dauzen bitartean. Baita semeak tabernan daude, ama-alaba txokoan. Guk uste dugu baietz, azken finean hemen
ez da asuntua, Galderapeko bera ez da taberna bat, edo ez da jatetxe bat, zoilik, ez? Beti aipatzen dugulako Galderapeko euskal kulturgunea, ez? Egia da, kultura, nahiko zabaldu dela eta lekuak egiteko gauzak eta historiak nahiko zabaldu dira, eta orduan, baina mantentzen duzun referentzia apur bat da euskararen inguruko zer hori, ez? Hemen langile guztiak euskalduna dira, hemen egiten direzen gauzak gehienak euskaraz egiten dira. Hemen denetarik egon da. Aurreko astean Garagardo daztaketa bat egon zen, Dara Bilboren eskutik, oine korrika dela eta aprilaren 7an, datorren ostiralean bertso gozaria dago, ikasleek bertso gintzaren inguruan ikas dezaten eta nolabait praktika dezaten ere bai, egon dira kontzertuak, egon dira pailazoak, egon da antzerkia, hemen egiten da denetarik, azken finean guk beti esaten dugu, norbait edo inor baldin badago, bere zormena nolabait martxan edo erakutzi nahi duela, guk gure lekua beraintzako zabalik dago. Etorkizuna eskuan, etzaigu hilgo Euskal Herrian. Egiten hemen ere erdaldunak sartzen dira, baina egin daiteke, bai. Lehen aipatu dizun kontu bat, eta da, hemengo langile guztiak euskaldunak direla. Orduan, hemen euskaraz egin nahi dauenak beti izan dezake aukera. Korrika da kataklismo bat, ez dakit beste unen irakurtzen duan Baionatik pasatu zanean tsunami bat zegoela, Bilbon berdin. Bilbo izan leike edo batzuk pentsatu dezakete Bilbo ez da hiri euskaldun bat, baina Bilbon ere badauz, edo bagauz euskaldun pila bat, eta korrikak, guretzako da, 2 urtero nolabait egiten den edo parte hartzen duzun tsunami horretan, euskararen aldeko kriston zera mugidan. Hortxe Galderapeko hori buruzko erreportaia, hurrengo egunetan lan eta pizza gehiago izango ditugu Ainoa. Aurrerapenik, dagoeneko izan duzu Euskaldun Berriena. Euskaldun Berriak izango ditugu, gero baita ere osasungintza eta euskara, bai ikasleen aldetik eta bai era profesionaletik, eta guztiak ez ditugu esango, ikusiko ditugu aurrerago ere gehiago. Bai, sorpresak izango ditugu hurrengo egunetan, eta oso gonbidatu bereziak, adibidez bihar Julen Calzada, korrikako sortzaietariko bat, zoragarri horietako bat, Busturitik ona etorriko da, bihar Patxi Gaztelumendi Larrabetzuko kazetariarekin batera, eta bihar zuekin Zurine arituko da aurkezle lanetan, eta guri beste lan batzuk egokituko zaizkigu, baita ere nola ez korrikarekin lotutakoak. Gaurkoan ikusi dugu nola korrikak Ipar Euskal Herria utzi duen, Nafarroa garaian barne biltzeko gauez Zubietatik, Zaldiasetik edo Orokietatik igaroko da, bertan lehen aipatu dizuegu, Nafarroako AEK-ak Aitziber Sarasola zena omendu egingo duela, eta gauak aurrera ginean ordu txikietan Alza, Eltzaburu, Latasa edo Irurtzun gurutzatuko ditu korrikak, goizeko 6ak aldera Gipuzkoan sartuko da, Lizartzan konkretuki, eta ondoren herrian dana zeharkatuko ditu, eta benetan jende uholdea espero dugu, bai Tolosan, bai Andoainen, Hernanin, Astigarragan, Errenterian, Oiartzunen edo Irunen, arratzaldeko lehen orduan sartuko da berriz, hau da berriro sartu irten Ipar Euskal Herrian Hondarribira salto egiteko eta Pasaiatik igaro ostean Donostira iritsiko da euskararen aldeko lasterketa erraldoia, eta bertan izango gara zuzenean konexioak egiten gure Hartzaik, Alakariak eta Ruper hor korrikak egiten dituzten esperimentu eta bitxikeriekin, izan ere bihar Donostian barrena ziur Irribarrea aterako digutela, eta esan da bezala
Mila esker pantailaren bestaldean egon zareten orori, barkatu izan ditugun arazo teknikoak zuzenekoaren gauzak dira, baina hemen modu duinean eta modu osatuan korrikaren 20. edizioaren inguruko informazio eta ertz guztiak zuen ganatzen saiatzen ari gara. Gogoratu 11.eusen erabateko jarraipena duzuela, zuen herri, hiri edo auzoetako kilometroak ikusi ditzakezuela, ondoren sare sozialetan elkarbanatu, eta azken hauetan etengabeko jarraipena egiten dugula bai Twitterren, bai Facebooken, eta zentzu horretan eskerrik asko zuen laguntzagatik. Bihar gauean berriro ere hemen izango gaituzue, lehenago arratsaldeko 7:00 Kanaldudarekin batera elkarlanean egiten dugun saio horretan, eta gure partetik besterik ez, mila esker Ainhoa. Mila esker zuri Beñat. Eta mila esker ikusentzule hoi, jaso ezazue gure bezarkada, eta Gabon!